Euskal Herriko gehi eta lesbianen elkartea, eta Angil gehi eta lesbianen gaztein gurasoen taldea da. Eta nondik guk lan egiten dugu Euskal Herri osoan, baina batez ere Gipuzkoan. Bestekin batera parte hartu, gure aukerak eta gure errebendikazioak eta euskaraz egitea eta eskaintzea Euskal Herriko haur guztiei eta beste elkartekin ere elkartasuna eta loturak sendoak egin eta egun gona pasa eta bizipoza martxan jarri. Gure aldetikan izango litzateke, elkartasunian danak erabili eta pixka bat gehien eta lesbianan da horien normalizatu behar erzko lana hori egitea. Pixka bat hori izango litzateke eta gure seme-alabai laguntzea, oso garrantzitsua dalako. Hori izango litzateke gehi garrantzitsuena guretzako.